bizi izango naiz. Aste betez, beti egingo dut euskeraz. Solaskideak euskeraz dakienean, noski. Lagunekin, familikoekin eta lankideekin, gaztelera ohitura astinduko dut. Aizu, tarteka euskeraz egiten dugu, baina ez beti. Erderarako joera nabarmena dugu, ez zaizu iruditzen? Bai, pero... Horri benez, toke me quieres contar. Aste honetan, hau bizi izango naiz. Eta beti egingo dizut euskeraz. Ondo iruditzen zaizu? Bai, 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 pero... Se me hace super raro, no se falta de costumbre, no? Bueno, zuk alba duzu, euskeraz egidazu eta bestela erderaz, ez da ezer gertatzen. Baina nik zuri beti euskeraz egingo dizut. Probatuko dugu? Tira, probatuko dugu. Begira, hemen dauka txapa. Zu belarri presti izango zara. Hoi zuretat. Kalean eta ez ezagunekin, nik euskeraz hitz egingo dut. Eta ulertzen badute, nik euskeraz jarraituko dut. Beraiek erdaraz erantzun arren. Nik euskeraz hitz egiteko aski da beraiek ulertzea. Bueno, ordu logia prestatu bai. Kaixo, egunon, ogi integralarik badaukazue? Si, ke kieres, grande o pequeño? Txikia nahikoa izangoa. Zenbat da? 1,50€. Sorry. Aquí tienes los cambios. Eskerrik asko, agur. Ay, agur. Beraz, euskeraz hitz egin ulertzen duenari. Hori da ahobizi izatea. Ni belarri presti izango naiz 6 astetan, erronkak irauten duen denbora guztian. Nik euskara ulertzen dut. Beraz, norbaitek euskeraz egiten badit, oso ongi hartuko dut. Kontxo, hau belarri prest da. Beraz, euskara ulertzen duela esaten ari zait. Kaixo, balakizun ondagoen Antxuenea plaza? Antxuenea plaza, bai, begira. Hortxe duzun plaza? Aha. Antxuenea duzu. Bale, eskerrik asko. Bai, agur. Yo también soy belarri prest. Esto quiere decir que entiendo el euskera bastante bien, sin embargo, tengo ciertas dificultades para hablarlo y no tengo mucha soltura. Aunque te conteste en castellano lo que preguntes, me puedes hablar perfectamente en euskera. Es más, preferiría que lo hicieras en euskera. ¿Está la Belarri Prest? Sí, Orida. Quisiera saber dónde está la tienda Berrondo... Lasai, me lo puedes decir perfectamente en euskera que yo te voy a entender. Vale, ederki. Bajekin nahiko nuke nun dagoen Berraondo edo Berrondo edo izeneko denda bat. Berrondo es nago ziu. Baño creo que es, mira, sigues toda esta calle recto uh-huh. al final y luego justo bye. A mano izquierda la tienes. Vale, ¿vale? Mira, eskarrik asko. Zuri, agur. Beraz, dakinari euskeraz aritzeko gonbitea egiozu. Hori da Belarri Prest izatea. Aloian! Aupainat! Nik Belarri Prest izatea nakiet, zuk hau bizi zen haizu? Hau bizi? Bai, hoxe. Bai, venga, irten armairotik eta guazen izena batean. Venga, guazen.